Frantzesak eta
kontzian, mota bat zuru da nio kontzian. Eta horren, trota inglesa bat zutitua bere gara zuen Donostiko ikia. Momentu horretik aurra, Donosti horrak pentsatu zuen, hori bat, beharien zarratzaile ere iritsi ziela, ari apartezpetik aldi horrezagoen, inglesak eta portu bat zarratzatu zin, eta horren, Donosti horrak, beharien eskitan da, ba, itxita eta antzian Donosti horrak, eta zian kalea, ba, troka angolkotu zuen, ba, ongi etorri den batea. Eta horro bertan zuzutzen, ba, ez usteko zu garen da, ez troka handi bat duen, ba, zizian Donostiaren etxeta zartzen, lapurtzen, zilboa gotatzen, bideak zuzun guztiak bera gara zuzuen, eta ez duen ingo eragoztu nik egizan, ba, gizor amak urmeume, eta bideak zuzun guztiak bera gara zuzuen. Eta horko zaparte, nago da zuzun bezala, ba, gaualdea zua mantik Donostiaren. Orduan, izan zan, ba, izu gara esko prestatzen dut egin zapata, ba, Donostia dut zan, era da, birren eta. Horkazan bate, ikiko tortu gara gazar, eta behar jena esku gara zio, eharrezi dut egin hori, itxita zio, no, ba, gara eta gara Donostia erak ezin zuen atea. Gabila maitea, ba, bortzak eta zilea bat ematzea, emakumiak eta izu gara esko, ba, zarrazki dira jasan izan dut zuen, eta urru, asko, ba, teneak eta jozian, okumun eta izkutatu zian, eta urru gogozatzen ez duen aukitik izan demotikik anateatzeko. Eta aterrotu militarrak ebai, ba, atletatik anpasa bat duen, zotago portugues eta inbezen aurretik anpasa bat duen, eta aterro bat ikan, intentatzen duen, ba, kendu ezin ez arrola duen zakan, kentzia. Eta orduan zantan, ba, hori, bere bateko triskantza da. Hori gutxi gara gara, bertatu zena. Dargain ditun izan behariko Donostiko kronista zan, eta bera mila zezunan nomenuan, bertu batu bidatzen zitun, ba, Donostian gertatu behar, gertatu behar burutzen, ba, erri xumian, ba, lekuko tasuna erdutzen zait, ba, bertu bat ematen azkartasuna, eta, ba, zein, gertu tasuna, egin, ez zizkizu bertu bat gantateko, ba, garen irakuren zizkizu pare bat, bere urtetan, ba, ze gertatu zan, ari gaztun lako, ba, bere zbaten jartzen, gure euskaldun herriko soldadu nobleak hasieran bildu zen Sizilia aldean. Gaztelu garbia zuen itsaso aldetik hartu eta frantsesak kokitu atzetik. Jende eta denbora gutxi galdurikan, libre egiten ginean ezarietatik har. Baina nola inbezat egon jauna jabe, laizzer utzik induren espainiari gabe. Edo, bertu hori datuzki, eta duak ikatu adez, ingeles kortu dozak, hartu dik herria, bilak egin digute zenbait pikar bila. Biolatu eta di, zakiatu guztia, eta gero ondoren erre Donostia. Bos mila animali edo zari erari, Donostia kostatu zailo ingeles ari. Aguardi eta azbeterik nagusi morroiak, egunez eta gabaz guztia gordia. Bueno, bentar, ne, ingelesan dituz ez badak, oso modu estimatu dut alaburrian, da, bertu moduan, nola esplikatu, ba, zer gertatu zen. Eta gana ez, ba, ikustea, ba, zera bat emazagona euskaldunako espainolak, eta gero egin dira zapatu du lagoteri eta ingelesa izan zira ikusi duen ahunda duen. Espainiko independentzi gerra bai konsideratzea da gerra moderno bat bezala, eta horrek izan nahi du, soldaua, oza, tropak egin hartzen bakarrekan burukatu horren, zibilei eratzen duela baita ne, eta zibilak eta erizunia pegat dobla gerra hori zuzenia. Eta dokatik amaitaren hori, Espainiko independentzi gerra, soldaua handia jene, behar eta gure oso kruel esatzen, ze ez zuen behar jenazen bakarrekan burukaiten, erri oso bezeket behar jen kontra. Eta behar jenazen moralki eta oso oso gorra izan dara zer, egon zen lehentutan, zekiten, eta egon zekila. Eta, ez da duen, monikila horretan batetan dintzat, ba, egitutako soldaduak eta, ba, batzuk dintzat, eta nagatu baino den duen, nahi duzuna, bere burua izan da zekila, ba, izo asko, ba, tortura, gauza, oso, bende jagoen eta da, hori izango, horra zentzutan dituzet, bai konsideratzea da, gerra modernoa, hori, enpolazio zirudia, ba, gerra horren, hori
Espainian jasatitulako. Nik